Azken urte hauetan konturatu gera, ikasleak beraien artean aisialdian denbora librean izaten dituzten harremanetan ohitura batzuk sortu dituztela eta ohitura horiek lotu dituzte gaztelerarekin. Horri nolabait ere buelta eman nahian, berreskuratu dugu aspaldian ikastolan erabiltzen genitun haur jolasak deitzen direnak. Alegia, ohitura sortu nahi dugu berriz ere denbora librean, jolas garaitan, eguerdian, aisialdi garaian ikasleak beraien arteko jolasak, jokuak eta harremanak euskaraz izan ditzaten. Eta hortarako, aspaldian erabiltzen ziren jokuak berreskuratu egin ditugu eta konturatu gera euskaraz egitura batzuk espreski erabilita, zabaldu egiten dela berriz ere hizkuntzaren erabilera. Eta hortarako, pentsatu gendun, uztarketa berriz ere erabiltzea oso aproposa zela. Hasiera batean egin genduna izan zen, 6. mailako ikasleak tresnatu genitun pixka batean jokuak ezagutzen zituztelako, eta 3. mailako ikaslekin aurten ikastolara etorritako 3. mailako ikaslekin lehenengo saio bat egin gendu. Saio horren ondorioa arrakastatsua izan zen, eta berriz ere 2. bat egiteko asmotan. Eta gauza bere egin gendun, 5. mailako ikasleak tresnatu egin genitun, eta 2. mailako ikasleekin egin gendun lezo. Horren balantzea, horren ondorioa positiboa izan da, eta helburua berezikita ikasle hauekin batera helduak ikustea, helduagoak direnak ikustea hizkuntzaren erabilera zuzena egiten dutela, eredu moduan erabili, eta gero hori berriz ere beraien saioetan, beraien denbora librean plazaratzea eta erabiltzea, hori izan da helburua.